egunean behin da mugikorreko aplikazio bat, joku bat, trivial estilokoa, egunean 10 galdera bihatzen dizkitu eta zuk alik eta azkarren eta alik eta ondoen erantzun behar dituzu. Eta hoxe da gakoa, hoxe da egunean behin, ez dauka beste misteriorik egia esan. Simple tasun hori bera, bada jende askoren gana iristeko modua. Interneten eta oso regla ezaguna da, gauza simpleak egin behar dira jende askoren gana iritsi nahi baldin baduzu. Eta gau, saiatu gara honekin ere, ba, jokoa oso modu simplean egiten eta oso modu zuzenean. Horan gako bat hori da, nire ustez. Eta gero beste gako batzuk izan daitezkenak dira, ba, egunean behin bakarrik egin daitekeela, eta horrek berak sortzen du ba, ez dizu maten denborarik aspertzeko ere. Eta gero beste gako batzu ba, izan daitezke taldean jokatzen duzula, ba, zure ingurukoekin daukazula olako ba, aitzakia, ba, gauza batzutaz igual ba, pike bat egiteko, edo elkarrezketa bat egiteko, edo pixkat alkarri adarra jotzeko. Eta beste gako bat izan daiteke euskarazko gaien inguruan edo Euskal Herriaren gaien inguruan ez dagoela, hola sarean, interneten eta aplikazioen munduan ba gauza asko egia esan. Eta orduan pixkat hor goze pixkat ere egon zitekeela irutu zaigu guri. Pasadan astean hasi ginen, berotu ginen familian eta danok parte hartu genuen, taldea osatu genuen eta hasi ginen pasadan astean. Baina ikustet egunero parte hartzea eta gure arteko pues, liskartxo hori, aber zein di joan gorago eta zenek egiten duen hobeto, eta bueno, eguneroko izate horrek daukan erronka puntua eta denok batera parte hartzeko ba, historia bat izatea eta bueno, ba, gure arteko erronka hori, bai, politia, gustora bizi dugu. Ba, egisa esan dinamikia bastante zera da, eta hori, egunean behin bakarreke jolastu alizatiak, nik uste temuten dotzala be bai, ez dakitzu jokalarixoa bera engantxauta egoteko zerak emuten dauk, nik uste dut. Aztien zier bakarra, ja, gero azte buruen batzutan egoten gare batera eta lagundu itxen gare batzutan, baina nustela norbera beria eta bauko gure arteko piketsuak eta bai, azkenian lagunekin eta itzeik eta aldiak eta hori be guai dauk. Datorren astean Azpeitian juntatuko dira 150 lagun inguru eta denak batera egingo dute ordubeteko saio bat bakoitzak bere mugikorrarekin, baina denak partida berdinak jokatzen. Partidak izango dira, ez da partida bakarra izango, baina egunean baineko dinamikarekin ba saiatuko gara ordubeteko saio, bueno, jostagarri bat egiten. Ba betire modu ludikoan eta modu lasaian. Espero dugu inorreztala joango sarien bila eta lehiaketa modu ertxian ulertuta, baizik eta da, bizkat esperimentua, lortzen dugun 150 lagun ordubete batean, modu entretenitu batean pasatzea ordubete txori.